Bueno, orain, hurrengo atalean ikusiko duguna da, hasierako informazio adarrunetan ze artxibo kokatu behar dugu. Hemen, era desberdinak daude gauzak egiteko, adibidez. Estudio de banda hori, zerotiko hasiko bagina, egingo genukena izango zen. Eskumako botere emon, components, kasu honetan new part, ez new product, baizik eta new part, bai? Eta berehala hemen, barruan, sortu zaigu part berri bat. Kasu honetan, izendatuko genuke, propertiesekin, 0, bat, 0, estudio, de banda. Bai? Vale? Hemen, bari izendatu, kontroluke, apply, eta OK. Bai? Hemen egongo zan, artxibo hau. Aldiz, estudio banda eginda baldin badaukagu, lehenik eta behin egin behar duguna da, proiektua gordetzeko osatuko dugun karpeta horretan egin dugun part hori ondo izendatuta gorde eta egingo genuke. Eskumako botoien, components, existing component, bai? Eta karpeta horretatik dagokion artxibo hori hautatu eta proiektura ekarri. Nire kasuan, zerotik hasiko banitz bezala utziko dut. Bai? Bai? Honela. Beste atal honetan sartu behar dugun part garrantzitsu bat da, prentsei buruzko informazioa adierazten duen part hori. Zuek ere part hori eginda duzue, orduan egingo zenukete. Components, existing component, izendatu zuen artxiboa behar den moduan, eta hautatu eta proiektura ekarri. Bale? Bale. Baina, zerotik hasiko bagina, nik egingo nuke. Components, new product, kasu honetan, izan alda, new part barik, new product zergaitik. Kasu honetan, prentsa bat baino gehiago marraztuta izan al ditugulako. Vale? Orduan, hemen jarriko nuke, adibidez, properties. 0 bat, bi, 0. Prentsei buruzko informazioa. Izena hartu, kopiatu, eta berriz hemen jarri. Bai? Eta, kasu honetan, adierazi esan dut, produkta dela, ze proiektu baten, kobratzen duzuen moduan, izan alditugu 3 prentsa desberdin. Produkzio prentsa, tryout prentsa, eta backup prentsa, hau da, ordezko prentsa, ez? Orduan, gure kasuan bat marraztuko dugu, baina gogoratu hemen 3 prentsa etorri aldirela, proiektuari begira. Vale? Orduan, kasu honetan, zer egingo genuke, hau produkta danez, hemen kokatu, eta guk, produktu horren barruan, insert new part, bai? Hemen part berria sortu dugu, eta jarriko genuke. Doble klik egin hemen, properties, eta hemen jarriko genuke. 0 bat, bi, bat, produkzio, prentsa. Bai? Kopiatu. Apply. Ok. Bai? Eta hemen izango genituzke, hasierako informazio honen barruan, estudio de banda part bezala, eta prentsei buruzko informazioa, beste azpi produktu bat edo beste azpi ensamblaje bat, eta kasu honetan, azpi ensamblaje honetan sartu du produkzio prentsa. Bai? Vale? Eta azkenik, gehiago larri ez luzetzearren, hasierako informazio honetan, jarriko dugu beste part bat, oso garrantzitsua izango dena proiektu honetan, eta da egokitzaile orokorra. Orduan, kasu honetan part bat esan dudan moduan. Klik bikoitza hemen,
hemen kokatzeko, eskumako botoia, Components, New Part. Eta part honeri, doble klik egin hemen, Properties, izena aldatuko genioke, kasu honetan 0 bat, 0, bai? Eta izena egokitzaile orokorra. Esan dudan moduan, part hau oso garrantzitsua izango da proiektuaren kudeaketan, bai? Vale. Eta zer egingo genuke? Hasierako informazio honetan sartu ditugun elementu guztiak, egingo dituguna da finkatu. Doble klik jarri hemen eta hartu elementu bakoitza, finkatu, prentsei buruzko informazioa ere finkatu eta egokitzaile orokorra ere finkatu. Hemen ikusten den moduan, 3 elementu hauek guztiz finkatuta geratu dira lehenengo enbor honetan. Vale? Eta honekin bukatu dugu bigarren atala.